Tutorial honetan, probabilitatea ikusiko dugu. Zer da probabilitatea? Ideiaren bat ziur badaukazuela. Baina guazen zehaztasun apurtxo batekin ikustea zer den, bai? Eta estatistikarekin zer erlazio daukan, bai? Ikusiko dugu moduan, hainbat datu ateratzen zaizkigu, horrek ere ordenatu behar ditugu, maiztasuna agertuko zaigu, baina guazen apurka-apurka. Adibidez, txanpon bat botako dugu. Zer aukera dago aurpegia ateratzeko? Bai, logikak ziurrenik esan dizu aurpegia ateratzeko aukera erdia dela. Bale, sortaren esku dagoen gertakeri bat izan da, baina zuk argi izan duzu bi aukera zeudela, eta zuri horietako bat bakarrik balio zitzaizula, ez? Beraz, aldeko emaitza bakarra zeneukan, aurpegia, eta aukera guztiak biziren, aurpegia alagurutzea. Horrezegatik, aurpegia ateratzeko aukera, emaitza posibleen erdia zela ondorioztatu duzu. Aldeko kasuak bat, zati kasu posible guztiak, 2. Honi, probabilitatea deritzo. Gertakari bat emateko dagoen ziurtasuna alegia. Kasu honetan, aurpegia ateratzeko probabilitatea erdia da. Aldeko kasuak bat, zati kasu posible guztiak 2. Bale, ikusiko dugu beste adibidetxo bat. Orain, dado pare bat botako dugu. Bi dadoen batuketa eginda, zein emaitzak du aukera gehiago? Bai, bien batuketa eginda, ze aterako da gehiago? 2, 3, 4, pentsatu apur bat. Hau ez da horren errez egiterik, ez? Sortearen arabera dagoen gertakari bat da hau ere. Baina ez dago horren argi, bi dadoetako zein batuketak du aukera gehien. Ondoko irudian, bi dado botaz gero, dauden kombinazio guztiak jarri ditugu. Irudia ikusita, baldakizu zenbaki duen aukera gehien. Hemen ikusiko dugu, dado urdina, bai, eta dado horia. Ikusten dugu moduan, dado urdinan bat, eta dado horian bat atera daiteke. Bien batuketa, hemen dagoen 2 hau. Dado urdinan bat, horian 2, batuketa 3. Urdinan bat, horian 3, batuketa 4. Horrela, hemen kombinazio guztiak adierazi ditugu. Bai, batuketa guztiak, posible guztiak jarri ditugu. Hau ikusita, zeinak du aukera gehien? Fijatzen bazarete, gehien errepikatzen den batuketa zein da? Diagonal honetakoa, bai? 7, bai? Orduan, bi dadoen artean aukera gehien, bai, batuketa emateko 7 da, bai? Bi dadoen batuketa gehien errepikatzen dena, bai, maiztasun gehienez errepikatzen dena 7 da. Bai? Orduan, kasu honetan, batura 7 izateak du probabilitate gehien. Bai? Eta nola lortu dugu? Batura 7 izateko probabilitatea dira, zenbat kasu daude 7 ateratzeko? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 dira aldeko kasuak, eta kasu posible guztiak zenbat dira? Badira 6, bider 6, 36. Beraz, 6 36 da, eta simplifikatuz, 6 alitzateke. Bai, orduan, behin hau ikusita, hainbat gauza definituko ditugu. Orduan, zer dira ausazko gertakariak? Hurrengo saiokuntza hauen emaitzak, zoriaren araberakoak dira. Adibidez, txanpon bat edo dado bat botatzea ikusi dugun moduan. Penalti bat jaurtitzea, ere, bai, sortearen araberako gertakari bada. Edo klimatologia behatzea, bai, eguraldia begiratuta euria egingo duen edo ez, adibidez. Bale, beraz, ausazko gertakariak zoriaren arabera gertatzen direnak, edo gertatzen ez direnak dira, bai? Bale, eta probabilitatea, gertakari baten probabilitatea, esan dugun moduan, gertakari hori jasotzeko dugun ziurtasun maila da, bai? Ja, bi gauza ulertu ditugu probabilitatearen inguruan. Bueno, orduan, aurrekoa azalduta, hemen ditugun 3 ariketa hauek, bai, egitea gustatuko litzaidake. Bale, eta jarraituko dugu apurtxo bat gehiago. Nola neurtzen da probabilitatea? Bale, txampona adibidez, txamponaren kasua. Aurpegia edo gurutzea irteteak probabilitate bera dute.
Beraz, probabilitate berdina ezarri diegu bi kasuei, bai, bi daukate aukera berdina, bai aurpegia eta bai gurutzea. Beraz, ze aukera dago bat gertatzeko, bi horietatik bat zati bi, esan dugu, bale. Kasu honetan, aurpegia ateratzeko probabilitatea, P moduan adieraziko dugu, P aurpegia, erdia izango litzateke, eta P gurutzea, erdia da ere, bai? Bale, dadoa. Hau ez da batuketa, lehenko adibidea. Kasu honetan, dadoa ondo eginda badago, ez badago trukatuta, sei aurpegiek probabilitate berdina dute, ez? Bat ateratzeko, bi, hiru, lau, aukera berdina dago, edozein ateratzeko, beraz, probabilitatea bat ateratzeko, bat da aldeko kasu bakarra daukat, zati zenbat dira kasu posible guztia? Zati 6. Eta edozein zenbaki ateratzeko, probabilitate berdina biko genuke, bat zeirena, bai, guztietan. Bale, eta beste adibide bat, penaltiarena. Bale, argi dagoenez, gola sartu eta huts egin gertaerek ez dute probabilitate berdina. Nola esarri probabilitatea? Ba, maiztasun erlatibotik abiatuta. Zesan nahi dut, ez dago probabilitate berdina, nik penaltia botatzen badut, edo futbolari profesional batek, seguramente, berak, hobeto ingo luke ni baino. Beraz, pentsa, adibidez, Kerman, futbolari honek, 200 penalti jaurti dituela denbora orain arte. Eta horietatik 360 sartu dituela. Bai, orduan, Kermanek penaltia sartzeko probabilitatea gutxi gora bera izango litzateke zenbat sartu ditu? 360. Zenbatetik? 200etik. Beraz, 0,80 izango litzateke Kermanek duen aukera, probabilitatea barkatu, penalti bat sartzeko. Bai? Bueno, horrela adieraziko genuke. Probabilitatea Kermanek penaltia sartzeko, 360 izatilareon, berdin 0,80. Beraz, labur bilduz, ausausko saiakuntza bat egin, eta zuzenean lortzen diren gertakariei, aurpegia gurutzea, gola sartu egin, kasu esaten zaie, bai, hone dira kasuak, bai, dauden kasuak. Bale, kasu txamponaren kasuak dira aurpegia ala gurutzea. Penaltian gola sartu edo huts egin. Bale, orduan, bi ikusi ditugu, bai, ausausko saiakuntza erregularra bada, dadoa txampona, erruleta bat, gertakari guztiek probabilitate berdina dute. Eta beraz, gertakarien probabilitatea kasu kopurua aztertuta kalkulatzen da, bai, aldeko kasuak, zati dauden kasu kopuru guztiak. Bai, baina saiakuntza irregularra bada, kasuak ez dira ekiprobableak, bai. Orduan, gertakari baten probabilitatea lortzeko, aldez aurretiko emaitzak erabiliko ditugu. Gertakarien probabilitatea gutxi gora bera behatu diogun maiztasun erlatiboaren berdina dela esango dugu. Hau izango litzateke futbolariaren kasua, bai. Berak orain arte egindako eukitako emaitzen arabera, bai, horren araberako probabilitate bat emango diogu penaltia sartzeko edo ez. Bale. Orduan, bi adibidetxo ikusiko dugu, bai? Adibidez, erruleta hau. Birarazi eta zenbatekoa da kolore bakoitzaren probabilitatea. Bueno, erruleta honek ditu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3 kitxo, bai? Bale, orduan, birarazi eskero, ze probabilitate dago kolore bakoitza ateratzeko. Bale, ba, 8 zati berdin daude. Bakoitzaren probabilitatea 1 zati 8 izango litzateke. Bale, eta urdin ateratzeko probabilitatea bakarra dagoenez, aldeko kasua bakarra da, zati kasu posible guztiak 8. Bale, gorria ateratzeko, kasu honetan gorriak zenbat ditugu, 1, 2 eta 3. Ba, 3 8 edo gorri bakoitza ateratzeko probabilitatea 1 8 gehi 1 8 gehi 1 8, ez? Bale? Eta berdea ateratzeko probabilitatea ditugu 1, 2, 3, 4, beraz, 4 8 simplifikatuta, erdia. Bai? Edo, berde bakoitza ateratzeko probabilitateen batura egin genezake. Bale, ulertu da? Bueno, ba, beste bat ikusiko dugu. Kasu honetan txintxeta bat, 100 bider bota dugu mai gainean. Eta esaten digute, 70 bider honela geratu dela txintxeta, bai? Ez dakit nola ditu ni, ipurdia gora, bai? Eta 30 bider geratu da ipurdia behan. Zer probabilitate esarriko diogu posizio bakoitzari? 100 bider bota dugu. Orduan, posizio honetan 70 aldiz geratu da. Beraz, maiztasuna, bai, izango litzateke, hain zuzen,
70 aldiz eunetik, 0,7, bai? Eta ipurdiz, 30 aldiz, 30 eunetik, bai? Kasu honetan, maiztasun hau izango da esarriko diogun probabilitatea, bai? Probabilitatea izango da, honela geratzeko, gutxo gora bera 0,7, eta beste era honetan geratzeko, esan dugun moduan, 0,3. Bale, hauze, apurtxoa praktikatzeko, hemen dituzue bi ariketatxo, bale?